Gaur Joseba Irazoki dugu platoan eta musikari bezala egin duen ibilbideari buruz arituko gara. Ongi etorri, Joseba. Eskerrik asko. Zer moduz? Ongi. Bueno, aurten lasaiago, joan urtean lan pila bat eukidut, ona dela. Ona, bai. Baina, rango nuke, estresatu eta dena ere ibili naizela, eta aurten pixkat lasaiago, bira pare bat bukatu ditut, eta orduan lasaiago. Ja, eske estresaren asuntoa baita ere, artearekin oso lotuta dago batzutan, ez? Bai. Bueno, dena da, ez? Azkenean nola ibiltzen garen aratona eta leku batetik bestera, aldi berean sortzen egon behar dugula, arduratuak ere bai, badakigu bezala lanbide erreixa eta ekonomikoki ere bai nola haietzen garen, eta hori dena. Eta orduan, bueno, ez da erreixa eta estres pixkat generatzen du bai. Bai, ez egonkortasun hori, ez? Edo ez finkotasun hori, edo... Bai, hori da. Baina, bueno, zu berez, artista baina ze artista mota edo batutan artista gaitza ere beldurra ematen du, baina zu musikaria zara. Ni musikaria naiz, hori da. Musikara dedikatu naiz bizi guztian, eta hori egin dut nire ibilbidean, egia da, igual bi atal izan ditu dela, ni gitarrista naiz, gitarra ikasi dut, Londresen egon nintzen ikasten, gitarra, espaldia, eta bueno, baina nire bidea nahi nuen bideratu gitarraren inguruan, eta hori izan du da, nire lehenengo papera, bertzeendako gitarra jotzea, eta deitu izan naute, Euskal Herritikan hasi nintzen Maixa eta Ixiar, Rafa Rueda, Anje Dualde eta barrek, eta gerora ere bai, pasa naiz ere bai, estatura, estatuko artistekin gitarra jotzera, Mikel Erentxun, Nacho Vegas, eta barrekin. Baina, hor tarte horretan ere bai, oraintxe aipatu duzun bezala, sortu zitzaidan konposatzeko zena, eta hor bai, igual, nire konposizioak eta sortu ditudanez, eta nire izenpean argitaratu ditudanez lan batzuk, artista ere naiz. Orduan, artista zentzu horretan, nire izenpean sinatu izan ditudalako lan batzuk, baina gehienetan edo beti musikarekin lotua, ez? Egin izan ditut antzerkirako lantxo batzuk, labur metrai baterako musika, baina ez, orokorrean musikari lotuta. Eta txikitatek izan duzu grin hori, edo gustu hori, musikaren aldeko gustu hori, edo... Bueno, edo zen gazte bezala, hasi nintzen berako musika eskolan, gure herriko musika eskolan, eta errango nuke 13 urte arte, 9 urtekin edo hasi nintzen gitarrarekin, baina hori nerabe hasiera hori arte, errango nuke futbola zela gehiago nire ametsa, edo gehiago, baina hor nengoen musikarekin, hor zegoen ez duen ezten, eta musika eskolara nahiko gustora jango jaten nintzen. Baina bai gertatu zela 13 urteekin edo Euskal Herrian, Euskal Herria iritsi zela Euskal Rock erradikalaren mugimendua, eta niri harrapatu ninduen, nerabe bete-betean. Orduan, nire gurasoi 13 urtekin erran nien, nahi dut gitarra elektrikora pasa, porque lehenago gitarra elektrikoa ezen irakasten, eta ezen ikasten, eta etxean ere ukitzea ezen ohikoena, orduan, 13-14 urtekin edo, erosi ziaten ere lehenengo gitarra elektrikoa, eta ja horrekin, beste modu batean hasi nintzen errazionatzen musikarekin, ni joan nintzen musikak bilatzera, irakasleak ez nindun deus erran behar eta nik ikasten dituen hori, gustoko nituen kantu horien abestiak, eta bar, eta gainera hori erran bezala gitarra elektrikoa jotzea ezen horren ohikoa, eta bueno, hori sartu zitzaidan, eta horrela izan zen, Bai, egia da, urte horiek batzutan direla klabe, ez? Onerako eta txarrerako, ez? Batzutan ez digute behar dugun ausardia ematen, ez? Nahi dugun hori egiteko. Baina beste batzutan, dagoen ez dakit, introspekzio alderdi hori, ez? Igual artea edo musikaren bitartez edo, zure kasuan agian ere,
azaleratu zenezakeen barruan zen eukana edo ez dakit, Bai, zerbaitek ukitu hartzen zaitu fuerte, ez? Hori Eta da. zerbait, erran duzun bezala, klabea egon behar da. Eta nire kasuan bai uste dut izan zela, Euskal Herrian sortu zen mugimendu hori oso fuerte kolpatu gintuela orduko gaztea. Gainera, hori aisialdia gaur egun haunitz zabaldu da, baina lehenago aisialdiare oso mugatua zen edo musikara oso zentratua zegoen, ez? Eta guk adibidez, asteburutan narra nahi dizut ja 17-18 urtekin gure plana zen beti kontzertu bat ikusi eta zerbait hartu edo, baina hori zen gure plana, ez? Eta beti egon naiz, musikari lotu da, bai lagunekin ateratzen nintzenean edo dena delakoa, ez? Orduan, bai, ez dakit, nahiko natural izan da nire kasuan, baina bai momentu horretan zerbaitek ukitu nindun, ez? Izan zen horrelako revelazio gisako bat, eta ja institutoko aste kulturalean eman genuenean gure taldearekin lehenengo kontzertu, ez zen izan kontzertuare 3 kantu edo jon geritu, baina gure ikaskideak guri txaloka eta horrelako estenatokiaren arrorik somatzen hasi nintzen, eta ikusten nuen, hori, zerbait berezia zela niretzako hori jendea horrean ibiltzea, eta bai. Eta nola hartu zuten etxean esan zenienean, hori, gitarra elektriko bat jo nahi dut, eta talde bat sortu, eta... Bueno, ongi hartu zuten, hori lasai nire lehengusuaren bitartez hartu genuen gitarra, nire lehengusua bajista zen eta oraindik da, eta gainera profesionala bihurtu zen, ni baino lehenago, helduagoa delako, eta bere bitartez erosi genuen gitarra nik eskatu nuelako, bai, baina ongi, nire gurasoak ongi, eta gero, beti ongi hartu dute, bai 18 urtekin izan nuela saiakera bat unibertsitatera joan baino bakarrik musikara dedikatzea eta saiakera horretan erran ninduten. Segi unibertsitatera eta musikarekin guai, beti animatu naute eta klase partikularrak ordaintzen jarraitu ninduten eta baina eta unibertsitatean ikusi zutenean ja hori ez zela nire lekua, nik bigarren aldiz bai mai inguruan jarri nituen eta begira hau ezan nire espazioa eta gero zeta gehiago argi nuen nirea musika zela eta hor ja berriro ere lagundu ziaten eta lehen esan duten bezala Londresera ikastera joateko aukera eman zidaten, Erasmus eta bar ez zegoen garai horretan ez internetik eta nahiko esfortzu ekonomikoa handia eskatzen zuenean, ez? Eta, oparia hori egin zidaten eta lagundu didate, bai. Zenbat urterekin joan zinen Londresera? Nituen 20 urte, bai. Eta, zoragarria izan zen eskola, baina gero pertsonalki ere erran nahi dut, herriarekin, kuadriarekin, familiarekin oso lotura estua nuela, eta hori erran bezala, ez zegoen internetik, ez denuen dezer, eta alde horretatik, eta, kultura txokeare bat zegoen, baina batez ere komunikazio falta hori, eta, bidaia garestiak ziren, eta egu berritan bakarrik etorri nintzen, eta komunikazioa oso urria zen. Eta alde horretatik, gaizki pasan nuen, gogorra, baina, nekien gurasoak esfortzu hori egiten ari zirela, asteburutan ere ez nintzen ateratzen gehiegi, egoten nintzen batez ere ikasten, eta, baina, pozik nire buruarekin ere bai, erantzun nuelako eta ongi atera nuelako kursu bat, gauzaiek ez. Eta ze zen, eskola bat, ze musika mota edo lantzen zen? Bueno, rock musika lantzen zen. Rock musika zehazki. Bai, egu egon ginen begiratzen, Euskal Herrian, rock eskolaren bat, edo musika modernoa erakusten zuten eskolaren bat, ez zegoen, eta jo genuen gero Madrid eta Parisera ikusteko, eta gaur egun, orain Bartzelonan erran didate, ja badago dela titulazio ofizial bat rock musika ikasten duten entzako, baina garai horretan bazauden bi adar bakarrik, musika klasikoa ikastea edo musika modernoa ikastea. Eta musika modernoa beraientzako baitzen gitarra elektrikoa eta urte guzti hauetan oraindik hori izan da, baina jazz musika ikastea zen, eta jazz musika da rocketik nahiko urruti dago. Netzako ja musika klasikoa bezala ere ikusten alda, ez? Orduan,
hori ez nuen nahi, eta hori Parisen, Madriden eta bar begiratu eta gero, Londresen bai aurkitu genuela, Guitar Institute deitzen zitzaion eskola bat. Eta hor, bai, genituen asignatura desberdinak, eta asignatura bat bai zela jazz, baina bakarrik asignatura bat, bigarren asignatura bat blues musika zen, hirugarrena rock musika, eta hor, ikusten genituen, rock klasikoko kantuak, eskalak, eta bar, gunuen konbo bat ere bai eskola barruan, non beste eskoletako instrumentoetako edo jendearekin elkartzen ginen, eta orduan... Gauzak sortu eta... Bai, ametxetako eskola bani flipatu nun, eta... Bai, oso berizia izan zen, bai. Eta gero, esan duzu ezinela asko ateratzen, baina, karo, baita ere Londresen zegoen kriston... Mugimendua. Zentzu horretan. Bai, nik neukan buruan, atera nintzen, baina nire gurasoak esportu ekonomiko oso potentea egiten ari nintzen zirela, eta ikusten nuen ere bai, klaseak nahiko kaineroak zirela ere bai, eta asteburuan egoten nintzen 6-7 ordu gitarra jotzen, eta orduan gero eskolakoekin ere joaten nintzen tarteka kontzertuak ikustera, baina, karo, ez zegoen gehienak ez denak ziren inglesak, eta ni nintzen atzerritar bakarra. Eta hizkuntzarekin moldatu nintzen, baina inglesare bai lehenago institutuan ez den beste irakasten. Eta, erlazionatu nintzen, baina, karo, hangoak bertakoak ziren denak, eta gero bai ateratzen nintzen, baina seguru aski, gaur egun igual beste modu batera ere aritu izanen nintzen, baina ez dakitarren beste ikasi izan nuen. Orduan, guztu dago nintzen, baina gero bai aste santuan etorri zela nire lagun min bat, eta hor bai aste guzti batean Londres erre genuen, hor bai, aste bat topera, baina gero tarteka bai, kontzertuak ikustera joaten nintzen batez ere. Eta Kandem eta tipiko gauza tipikoak bai ikusten ditula, baina ezen aste bururo deskubritu behar ditula gauzak. Bai, zure ez da gizkoa. Bai, zentratuan nengoen, bai. Eta orduan zenbat urte pasatzen dituen hor, minimo? Ba, urte bat egon nintzen, urte bat, eta gero aukera eman ziaten gurasoak, baina hori, pertsonalki ere bai, kostatu zitzaidan pixka bat, eta gero ikusi nuen, ere bai, ikasi nuen hori, baina nikan barneratu bar nuela, porque ongia nota honak atera nituen, eta bar, baina ikusten nuen hori, baina nikan ez nuela barneratu guztiz ikasi nuena, eta hori badena kontutan hartu, eta hori pertsonalki ere bai, beharra nuen bai, etxera bueltatzearena. Baina gero gehiena artistikoki hori ikusten nuela beste urte bat, nahiago nuela etxean hori dena barneratu, gero opor batzutan ere joan nintzen Nova Yorkera ikustera jaze motatako eskolak egon zirenan, eta ikusi nuen urte horrekin nik nahi nuenerako neukala oinarri hon bat neukala, bai. Bai, eske egia da, gertatzen dela ez askotan graduetan eta justo lehen etorri den gonbiatua bazen artista eta bera ikasi du Resaden, eta baita ere da, lau urtetan, gradu bat egiten duzunean, lau urtetan sartzen dizute kriston informazioa, ez da, oso intensoa eta batzutan gero guzti hori... Hori da, bai, hala izan zen, eta gero, pila bat gustatu zitzaidan eskola flipatu nun, baina gero ja ikusi nuen ere bai, bigarren kurso hori ere bai, geroz eta gehiago zentratu behartzela jazzean ere bai, egia ban. Bluesa, rocka eta bluesa alde batetik, simpleagoa izaten alda, eta uste dut, garapen hori, igual bai joango zela pixka bat direkzio horretan ere bai, eta nik jarraitzen nuen ikusten rock musikaria izan nahi nuela, gero herrian ere bai, gure herrian bazegoen mugimendu nahiko on bat rock musikarena, baina honestaren musika rock estandarrena, eta gero bai momentuan, baina gero ere konturatu naiz, eskola horiek ere bai, eta eskola unitz ere bai, orokorrean, klitxeetara eta jotzen dutela, ez? Eta tokatu izan zait, eskola horretan ikasi izan dutena, desikastea, beti erraten den esaldi hori, berrikoak, uste dut hor dagoela gaur bizu, esaten zuena kanturen batean, ikastea, desikastea, eta hori gertatu egin behar izan nuen eskola horrekin, bazkenean leku horietan eta jazz eskolatan eta ikusi ditudalako ikastetxe horietako ikasleak, Donostiko musikeneko ikasleak adibidez, jotzen dutela honitz klitxeetara eta
eta denak ateratzen dire estilo oso berdintsu batekin eta barrez. Eta nire, zakit, garai horretan hori nahi nuen, baina nire ibilbidean beti saiatu naiz ahots propio gisako bat edukitzen, eta hori ere ikusi nuen, eta, bueno, dena juntatuz pentsatu nuen, ongi egongo nintzela etxean hori dena barrendatzen, eta hasi nintzen gazteentzako klasak ematen, eta, bueno, soldatatxo bat lotzen, eta, bueno, bizitzen, musikaz bizitzen. Nola izan zen? Barkatu, nola izan zen bueltatze prozesu hori, ez? Informazio guzti horrekin bueltatu, eta zenolako, ez dakit, ze zen eukan buruan, edo zer nahi zenuen egin? Bueno, lehenengoa ikusten nuen hori gauza honitz, hori barneratu behar nituela, ez? Eta behar nuela, oraindik ikasketa prozesu bat, baina intimoa, ez? Nik nire buruarekin, eta inkluso nik gustoko nituen gauzetarako adaptatze prozesu hori behartzela edo. Eta orduan lehenengo urte osoa ia izan zen hori goitzetan ikasketa hori jarraitzen, eman zizkidaten erraminta horiekin, baina baita ere nire gustoko musiketara filtratzen edo. Eta gero atxaldetan batez ere pasatzen nuen gaztea berako edo inguruko gazteentzako klaseak ematen, eta horrela eman nuen urtea, eta ja urte bukaran, eta ez dakit urte horretan bertan sortu zitzaidala Maixa Taixiarrekin gitarrista bezala astea, 21 urtekin edo, eta Maixa Taixiar garai horretan zeuden esplotatu zuten momentua izan zen, eta orduan hasi nintzen profesionalki kontzertu pila bat egiten, eta gainera nahiko ongi irabazten, eta orduan horrela hasi eta jeitsi hortik. Ondo. Eta nola da hori, ez? Azkenean bizitza hori leheno komentatu dugu, ez? Hemendik haratik biltzea, eta gizet. Zer ematen zu tokiak edo musika jotzeak jende aurrean horretan geratzeko, ez? Azkenean ez da bizitza zaila eta erresa ez zentzu batean, ez? Ez, bizitza zaila da, eta geroz eta gehiago, ez geroz eta gehiago, baina argi daukat, lanbide pasional bat dela, eta pasioz ez badugu bizitzen ezin askoa litzatekelako. Azkenean, gizartearen kontrara goaz, gure lagunen erritmoaren kontra goaz, gure, kasu honetan nire alabaren ordutegien kontra zoaz. Orduan, gauza honitz gelditzen zaizkizu bidean, lanbide honekin, eta alde hori izan daiteke errango nuke igual zailena, ez? Batzutan, naizta hori, mundu horretan egon, astetartez gustatzen zait rutina, behar dut zentratua egoteko, eta musikaria izateko ikasteko eta rutinak oso beharrezkoak dira, ez? Baina gero asteburuko bizitza, udako bizitza, eta igual desordenatuagoa da, ez dago horren antolatua. Eta alde horretatik batzutan, dudak sortu edo ikusten duzu, igual beste ritmo batzuk, egingo zenitula edo, ez? Eta hori, baina nola, zerbait oso pasionala denez, ez duzu planteatzen bizitza moduz aldatzea. Eta azkenean da, musikari izatea, dantzaria edo artetan murgilduta gaudenak, normalki beti erraten dugu bizitza estilo bat dela, ez? Eta estilo bat hori da, ez? Azkenean oso gizartetik oso kontrara zoazelako, baina horrek beste alde honak dauzkare, bai, ez? Ulertzen ditugula bizitza moduak diferente eta garrantzia igual ematen dizkiogula normalean gizarteak ematen ez dizkion gauzei edo, ez? Eta orduan, pozik, ez naiz kexatzen. Zer da musikak edo arteak orokorrak gizarteari ematen dion hori? Eta ez dakit, azkenean batzutan ikusi da bigarren mailako zerbait bezala, ez hain beharrezkoa ez den zerbait bezala, ez? Eta zer ematen dio arteak gizarteari? Eta zergatik eman marko genioke pixka bat igual ematen zaion garrantzi hori? Arteak orokorrean ikuste beste ikuspuntu bat ematen du
gizartean eta munduan gertatzen diren gauzei, ez? Eta beti, ez, edo haunitzetan aspektu kritikoa agertzen da artean, ez? Eta nik uste jenteari, gizarteari, pentsaraztea egiten dio artea, ez? Dela filmak ikusita, liburuak irakurrita, edo kantu bat entzunda, ez? Orduan, hori da nire ustez garrantzitsuena, ez? Kulturak, nortasena ematen gaituela, eta hori artea, hori da, ez? Kultura da, eta hori gabe, ez dakez izango ginen, ez? Salbaiak, ez? Gizaki salbaiak ginateke, eta uste dut garrantzitsuena hori dela, ez? Baina gero bertze maila batean, errango nuke pausa edo maila praktikoago batean uste dut pausa ematen digula, ez? Lasaitasuna, gure egunerokoan ez dakit lanetik agobiatuta zaudela, disko bai hartzen duzu eta ez dakit berriro elkartzen zaitu zure barrenarekin, ez dakit musikak berak, denak arte guztiak barrenak mugitzen gaituzte, orduan pandemian bertan ez, argi geratu zena, ez, hor, nik uste arteak, kulturak salbatu gintuen itxiera horretan, ez, itxiera horretan kulturarik egonez bazen, segurazki balkoietik beti salto egingo genuke gehienak, ez, orduan, hori uste dut. Zu, faltan izan zenuen pandemia garai horretan eszenatokira igotzearen hori? Ez gehiegi, ez gehiegi. Beitu. Ez gehiegi, gainera, ez haunitz, baina egon ziren ekimen batzuk, non etxetik kontzertu batzuk eman genituen, eta parte hartu nuen berakoan, Elgoibarko batean, eta bar. Baina ez, desberdina zen, publikoa ez zegolako, egin genituen ekimen horiek, baina ez gehiegi, azkenean, lehen aipatu duten bezala, 21 urte nituenetik ibili naiz bueltaka, eta derrepente, hasieran, sentitu nuela, hasieran izan zena, 2 aste burutan, porque egon naiz urte luzea honitzetan, 2 aste bururo etxetik kanpo, bi aste bakarrik jakitea ez zenula boloro baten bat. Euki izan dut, boladaren bat behionez, haunitz, 2 aste kontzertu bat gabe, oso gutxi euki ditut. Eta hor, ikusi nuen, ez zela gongo eta horrelako relajazio puntu bat, oporrak. Haunitzek euki genuen hori ere euki nuen. Eta gero ja, luzatu zenean, ez, ansietatea jotzeko hori ez gehiago, hortik aterata, nola geldituko zen, aretoak ikusten genituen sufritzen ari zirela, batzuk ja erdizteko berriak edo ematen ari ziren, eta orduan hori, ez jakintasun horrek, pixka bat, tensio pixka bat sortu nindula, ez? Baina hori, zuzenekora ez jateko atxeden hori, eta beti egon naiz, eta hori da nire espazio naturala, baina alde horretatik lasai egon nintzen. Eta zertarako probestu zenuen, zerbait sortzeko edo... Bai. Hau sortzeko, begira. Imaginatu! Hau sortzeko. Ja, hau argitaratu genuen, den urtean, 21eko udazkenean. Baina sortu zen 20an, pandemian. Suertea izan nuen, edo badut, nire etxe azpian daukatela lokal bat, eta ateratzen al nintzen, edo joaten al nintzen lokalera, eta orduan goiz pila bat pasatzen dituen lokalean sortzen. Daukate maketatzeko aukera, insonorizatua daukat lokala, eta horri biltzen nintzen. Eta bai, egun horiek, haunitz sortzen, eta gero ere bai, normalean maila gehiago irakurtzen saiatu nintzen, eta filmak ikusten eta pila bat. Eta zer da hau, nola deitzen da? Hau da, Joseba Irazoki nire izena, eta lagunak dela nire proiektua, baina, justo diskonetarako ja nire izena zero aspertu naiz, eta akronimoa jarri nion diskoari, Giel izenekoa. Eta, talde lagun musikari horiekin egiten duten 3. diska da, egin izan ditut bakarkako lan desiente gehiago, baina lagunekin edo nire lagun musikari horiekin egin duten 3. lana da, eta,
hori da, gure trilogia, hor pandemian gauzatu zen. Ze guai. Eta zer nahi zenuten igual horre esploratu edo zer izan zen ideia horren atzean? Ideia, bueno, azkenean nahiko pandemikoa da diskoa, hitzak, bueno, batzuk daude nahiko, zaki, tristeak edo negatiboak, ez jakintasunarenak, buru hausteak eta barra agertzen dire, eta soinuari dagokionez, bueno, uste dut laukote bezala sortu dugula horlako rock musika, bueno, orain art rocken edo post rocka ez duten rango, baina, bueno, saiatzen gera rocka egiten, baina, bueno, pixka bat, pauso bat egiten, edo, bueno, gauza berriak egiten saiatzen gara bederen, ez? Bederen gure burua sorprenditzen. Bueno, ze interesgarria baita ere kontzeptu hori, ez? Azkenean askok ahaztu dugu, sentsazio hori edo, pandemian keneukan sentsazio hori, eta zu azkenean izango zu betiko hor, sentitu zenuen hori, ez? Bueno, zu eta zure lagunak, sentitu zenuten hori, bueno, isladatzea. Hori da, izango duzu betiko. Claro, hori oroituko gara, bai. Bueno, diskoak beti daute, bueno, nire kasuan, garaian garaiko pentsamenduak edo, bueno, azkenean, bai, ditut gauza bat oso pertsonalak, baina gustatzen zait ere bai, gizaten gertatzen dire gauzak ere isladatzea, eta, bueno, diska hau, bueno, bai, oroituko naiz alde horretatik, seguraski bai. Claro. Que guai, bueno, jarriko dugu hemen. Vale. Bilatuko dugu tokire bat igual hemen. Zuri usten dizut, zure nagusia. Bueno, ez da inbeste. Jarriko dugu, ez dut tapatu nahi ez erri. Igual, hau jartzen baldin badugu erdian. Bale, eta hor eskinean, bale. Eta aldena eskinean. Ongi ikusia. Bai. Gainera ez dakit, koordinatu zarete guztiak ez, eta horre... Tamaina aldetik. Bai, tamaina eta koloreak eta nahiko... Konektatu daude, Ongi da. Hori ja... Izango dira astroan edo, zerbait. Eta hau sortu ondoren orain zertan zabiltza? Bueno, orain banabil gitarra hutsizko disko bat grabatzen. Bai. Egin izan ditudala disko instrumentalak, baina Euskal Herri mailan eta nahiko ez ezagunak izan direla, bai dela orain dela 3 urte edo argitaratu nola Irungo bide huts zigiloarekin ere bai bilduma hori, baina egin izan ditut gauza oso experimentalak, baina kanpoko zigiloekin, Portugaleko zigiloren batean, Estatu Batuak, eta bueno, oso zirkuito mugatua da, baina munduko zirkuito bat, baina oso jende ezakit, musika experimentaleko zirkuito horretarako, ez? Eta aspaldi ez nuela egiten, eta pandemian ere bai, taldeko diska horretaz aparte, hori gehiago lokalean joan baino lehen, sofan nengoela, hasi nintzen horrelako pieza instrumentala sortzen, baina gitarrarekin bakarrik. Eta, karo, pandemia eta gero, disko honetan jarri nituen energia gehienak, gero Nacho Vegasekin ibiltzen naiz, Espainiako Nacho Vegasekin, eta justo berak ere bai, disko bat zeukan egiteko, gira bat, egiten dugula estatu guztitik, Ameriketara joaten gara batzutan. Lasai, vamos. Lasai, vamos. Orduan de repente izan du da orain arte, eta grabatu dituz diska gehiago, beste, deitu kontratatu nautenean eta, orduan ez dut denborarik euki... Zurean zentratzeko hori, gitarrako disko horretan zentratzeko, gitarra diska horrek ere bai, egia da, bueno, gehiago niretzako egiten dutelako, hau diska hau ere bai, baina diska hau, bueno, Euskal Herrian, bueno, badakit jarraitzaileen bat daukatela, zirkuito bat daukatela, kontzertuak emango ditu dela, azkenean diru iturri bat eukiko dutela horrekin, eta bueno, hori ere begiratzen da. Noski. Baina disko hau oso niretzako da, gero, zakit bugituko dut hor barna, saiatuko naiz igual Euskal Herritik kanpo argitaratzen, ez dakit, oraindik nahi dut egin lasai, baina, karo, bukatu dugu ia Gilen gira, Nacho Vegasen gira ere bukatzen dugu orain, eta orduan, lasaitzen joan zaizkit lan guzti hauek, eta orduan topatu dut lekua horrekin hasteko, eta orain hasi naiz, ere bai presiori gabe egin nahi dut, eta horrekin dago, bai. Ze polita baita ere hori mantentzea, Bai, ze batzutan, nik uste artearen munduan batzutan sartzen garela dinamika baten, eta igual ez daki gerratu zaizu noiz bai, baina plazer hori
edo zurearekin konektatze hori alde batera utzi dezakezula eta ahaztu, ez? Zergatik nengoen ni hontan, ez? Azken sartzen zara... Bai, erran izan didate, eta erraten dizut, orain dela urte nahiko, argitaratzen ditula igual urtean 2-3 diska, hori improvisazioa oso martzianoak, niretzako banekien, komertzialki ez zutela baino artistak nik uste beharrezkoa duela hori, eta aipatzen ari nahizenean orain, ari nahiz, ezagunei, edo batzuk, ezagunei erran nien manula diskori burutan ez, baino galdetzen didatenean, eta zuk erran duzuna ez, polita dela hori ez beti joatea zuzenki diru iturria izango duen zerbaitera bilatzera zuzenduta ez, orduan nireko esan gustatzen zait, alde hori ez ahaztea ez. Eta kostatzen zaizu batzutan muga jartzea lana eta isialdiaren artean, zezkenean baita ere horretaz egiten duzunean zure lanbidea fusionatzen dira, ez? Kostatzen zait, oso monotematikoa naiz eta zinemaz aparte, eta irakurketa zerbait ere baina zinema gustatzen zait. Baina nire aisialdia oso giratua dago ere bai, kontzertuak ikustera, de hecho, pozik nago ere bai, aurten lasaiago izango ditudala asteburuak, familiakin ere goteko, alabarekin, baina kontzertuak ikustera joan alizateko. Azkenean, ikusten dituzu kontzertuak zurekin parte hartzen duten taldeekin, edo festival batean jotzen duzula, eta ikusten dituzula gauzak, baina zure lagunekin, kontzertu bat ikustera joateko, gogori daukat egin izan dutela, baina aurten, arabil hori, beste kontzertua daude, eta igual atzerrira ikustera ere bai baten bat, baina kostatzen zait, naiz oso obsesiboa zentzorretan, musika. Zure alabak gorrotu izango du musika edo gustoko izango du pila bat, porque vamos, ez? Gustatzen zaino pila bat, baina natxaren musika, 0 patatero. Bai? Normala. Ja entzuten zaitu gehiago igualetxe. Hori da, txan jantzuten da, Eta etorkizunera begira zer duzu buruan, ez? Azkenean, ja badaramatazku, ez dakit, zenbat urte, baina nahikotxo, ez? Mundu honetan eta dinamiko honetan sartuta. Eta baduzu horrelako ametsa edo ideia etorkizunen egiteko egin ez duzun zerbait edo... Begira. Egon naiz jotzen Euskal Herritik pila bat. Estatu espainolean ere jo izan dut. Ego Ameriketan, artista espainiar hauekin zerbait. Europan ez naiz honitz mugitu. Eta gitarrako disko hau, uste dut ere bai, irekitzen nahuela ateren bat, beti ere zirkuito oso undergroundean badakit, eta orduan badaukat gogoa Europatik mugitzeko zerbait, bideren bidaiatzeko ere bai, eta burutan izango nuke hori. Ez dakit disko honekin, alaba hor daukat hor nerabe momentu horretan, eta nahi dut ere bai berarekin denbora pasata gauzeiek, baina handitzen denean, Europatik bidaren bat egin nahi dut, bai. Igual, ez dakit dondeseko kontaktuak oraindik mantentzen dituzu, baina saretze hori baitere da garrantzitsua, ez? Mundu honetan, ez? Beharrezkoa da saretze hori mugitzeko bat. Londresekoak ez, baina bai, bidez, nire etxean egondu dire artista italiarrak, amerikarrak, hori zirkuito berdintxukoak azkenean ezagutzen gera eta bai sortzen dela horrelako sare bat, ez? Eta orduan, justuki ez eskolako jendea, baina bai baditut kontaktuak, segitzen ditugulako batek bestearen ibilbideak mundu underground horretan ere bai, ez? Eta bueno, adibidez italiar horrekin bai mantentzen dut kontaktua, Txekian ere badaukat baten bat, Londresen ez neria, baina badakit lortzen aditu dela, eta bueno, ez da zaila alde horretatik, segun ze zirkuitoan edo ez baduzu diru hau eskatzen. Claro, hori betikoa, ez? Hori da. Nola ikusten duzu egoera Nafarroan, ez? Zer baita ere, zakit azkenean, zirkuito horrelako zirkuito txikietan mugitzea eta horrelako hiri, adibidez Iruña edo Nafarroa dela, zakit, nahiko txikia, ez? Nola ikusten duzu edo beharko litzateke, ez dakit, alde batetik, badago musika pilo bat, sortzen ari da musika pilo bat, ez? Bai, nik erraten dizu nire esperientzia, eta giaran baditut urte nahiko, eta uste dut
zerbait ere ezagutzen dutela Nafarroako gora, baina claro, gu gaude hor, beran, Claro. Gipuzkoako mugan, eta guretzako naturalagoa izan da iaia Gipuzkoara joatea, Gipuzkoa, Nafarrora etortzea baino, ez? Baina egia da ere bai, Gipuzkoan dagoen gaztetxe zirkuitoa, ez dagoela Nafarroan, ez da, bueno, Bizkaian badago, baina, claro, orduan, hor da guretzako, zirkuito naturalena igual, eta Nafarroan, uste dut, ez dakit herri mailan ere bai, edo nola banatuak dauden hiriak ere bai, oso desberdina dela Gipuzkoarekin, ez? Ez Gipuzkoa zoazten, populatuagoak daudelako hiriak edo herri txikiak Nafarroa baino. Hemen ez duk errango Iruña zentrismo dagonik, porque Iruñak ere uste dut batzutan ere gauza kontzertu ezainbeste edo leku ezainbertze izan ditulako, ez? Baina, bai, kostatu zaigula, euskaraz egiten dugunei edo sensazio hori izan dugu, Iruñetik ja, bera geistea, ez? Lizarrara bai, joan izan gara, ez haunitz, baina, Lizarra bai, somatzen dugula, badaukagula hor tarte bat, baina ja ego alderago, Erronkari aldera, ja Pirinio aldera ere bai, hor, utxuneak daude, baina nik uste utxuneak daudela Iruñako jendearentzako ere bai, naiz eta erderaz. Orduan, ikusten dut, Iruña desente, Iruña gainera azken 5-10 urtetan fuerte ikusten dut, estilo aldetik ere haunitz zabaldu da, Iruña oso rockeroa zen, baina orain haunitz zabaldu da estilistikoki. Eta gero gure zonaldea, kontzertu edo ostatuak izan du dira haunitz, Lesaka eta Beran eta kontzertuak egiten, orain gutxiagotu da, tabernen egoera pandemiatik eta lehenagotik ere ez dago berena, orduan hori ere igual ere nabaritzen da. Ez dago gaizki, gero sortu da berriki Navarra Music Commission, dela Euskadin dagoen musika bulegoa bezalako horrelako musika bulego bat, non ari dire lana hitz polita egiten eta denbora oso gutxian, eta laguntzak iristen ari zaizkigu edo beren ari dire sortzen horrelako zirkuito bat subentzionatua, lehen erran dizut, ez garela Iruñetik beti haunitz joaten, eta justo Lizarran egon gara, baina goitzen ere bai, eta kondizio honetan ez gara joan gaztetxe batera, guai dagoela, baina udalan bitartez kontratatu gaituzte. Eta bidez, dirudi Navarra Music Commission elkarte horrekin, dela Nafar gobernuak beraien bitartez sortua dela, dirudi bultzada bat ematen ari zaiola, eta bederen kontutan hartzen ari gaituztela musikariak ere bai, eta ongi ikusten dut, ez da, ni... Hobekuntzak egin daitezke, baina aprobau. Aprobau, hori da, eta beti positibo. Oso ongi. Eta horrela, kuriositatez, horitzen zara, kontzertu asko man dituzu, kontzerturen bat horrela klabea zuretzat edo oso hunkigarria edo espeziala zerbaitengatik? Zakit. Ez dakit, ez nire proiekturekin, baina beti izan dut, egon naizela Nacho Vegasekin Mexikon egon garenean, berak baduan publiko oso potentea, eta dire oso visceralak eta dena abesten dute, intensoak eta dena abesten dute, orduan, egon ginen beti joaten gara 3.000ko antzoki batera, 3.000 pertsonako antzoki batera. Eta, karo, egon naiz 3.000 eta gehiagoko lekutan jotzen, baina gehiago pabelloiak edo festival, baina hori zen antzoki, orduan, horlako antzoki handirik ez dut ezagutu, eta, karo, eta jende guztia solasen, eta ja abisatuak geunden, teknikoak ere ezin zuela bere soinuarekin publikoa kontenitu, porque 3.000 abesten, eta orduan izan zen igual kaineroena edo flipantena bizitu izan dutena, ez? Izan nire proiektuarekin, baina horrela flipatzea edo gainera kontatua ziguten, eta hau gertatzen alazadu, eta ezen aditzen, eta sobra. Claro, es que latinoak dira oso intensoak. Hori da. Baina, ze guai horrela. Bai, esperientzia goita, bai. Ze guai.
Ze guai, interesgarria. Bai. Eta ja, bueno, bukatzera joango gara, baina baduka galdera bat zuretzat, Bai. ez duela nik egin, baizik eta aurreko gonbiatuak idatzi du zuretzateko, eta ez egit entzun duzun ze horreian zeunden. Ibar nengon, baina ez da egiten. Vale, eta gero zuk idatzi barko duzu bat urrengo gonbiatuarentzat. Vale. Orduan. Zu gainera eszenatokira askotan joaten zara, orduan, nor igoko zenuke eszenatokira? Edo nor igoko alde bat zenu? Nire amatxi. Zure amatxi? Ez dago bizirik. Baina berak esaten zuen beti, nire garaian jaio baldin bazen, artista, edo artista izango zela, bai? Ze guai, pues seguro superpozik igoko zela. Jode, seguro. Ez que zaila da hori, ze sortea izan dugun, ez? Hori da, gure ametsak betetzeko. Eta beraiek ezin izan zuten, hori da. Ba, primera, no se polita. Bueno. Amatxirekin egotea. Claro. A ber, nik idatzi behar dut, Torra zuzenean? Zuzenean. Hau de pronto, horrela asko pentsatu gabe. Vale, Batzutan gehiagi pentsatzen dugu. Bai, egia da. Hartu zurekin nahi baduzu arbela. Vale. Pues oso azkar idatzi duzu. Bizi guztian jarraitzeko asmoa. Bai. Artista bezala jarraitzeko asmoa. Bai. Zure kasuan? Bai, ez dut aldatuko. Bai, jarraituko dut, bai. Oso galdera ona, Zakit? Bueno, planteatzen dugula honitzetan. Nik planteatu izan dut, baina oso azkarra azten dut, edo planteatzen baduzu da batzutan dudak dituzulako, ez? Baina denak ditugu, ez? Bide guzitan dudak eta... Bai. Baina, ja, ez zakit bertzerik egiten, eta egia bai, pasioa dukitzen jarraitzen dut orduan, ja, ez dut aldatuko. Baina bai, oso goraberatsuak izan daiteke eta zaila. Eta batzutan, igual, nik uste antxetate puntu bat ere izan daitekeela pentsatzea, ez dakizula beste zerbait egiten, ez? Bai, ja. Eta ez duzula beste aukerarik, ez? Ja, bai. Nik uste beste lanbide batzuetan, bueno, pues, esaten duzu, bueno, pues, ere utzi nezake eta beste zerbait egin, nire grado dut edo dena delako. Bai, ezatera da, bai. Nik irakaskuntza hor daukat, tarteka klaseak ematen ditut ere bai, hor pandemian hasi nintzen berriro eta... Baina ez daukat bokaziorik, irakaskuntzarako, eta nire bokazioa ez dela toki. Zer guai. Eta primera galdetuko diot, Vale. eta ea zer dioen, esango dizut, ikusiko duzu. Vale. Pues mila esker. Vale, zuri. Joseba Tortzeagatik. Zaila izan da, tarte bat aurkitzea. Bueno, bai, eta baina kostatzen zaigula batzutan etortzea. Baina plazer hutsa eta zorte hon proiektu guztietan. Berdin. Eta eskerrik asko. Ongo gara hor erne. Vale, eskerrik asko. Bigarren pisoan bizi naiz, zugandik hurbil bizi naiz, uste dut ikusi nauzula. Ditzen baduzu, arazoak borroka ez galdetu. Zer den ez galdetu, zer den ez galdetu, ez galdetu zer den.
naizelako izan dela uste du. Saiatzen naiz ozenki ez solasten, saiatzen naiz arroegi ez jokatzen, negarrekin arte bakar jotzen dute, zergatik den ez duzu galdetzen, ez duzu galdetzen, ez duzu galdetzen, ez duzu galdetzen, ez duzu gehiu ez da bailatzen. Uste dut ongi nagoela, berriz atetik sartu naiz, galdetzen badida zorra erantzuna, aldere ez da zure kontua. Uste dut ongi nagoela, berriz atetik sartu naiz, galdetzen badida zorra erantzuna, aldere ez da zure kontua. Bakarrik eko nahiko nuke, ezer hautsi gabe, ez galdetu nola nagoen, ez galdetu nola nagoen, ez galdetu nola nagoen, ez galdetu nola nagoen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.